Urretxurrira hurbildu gara, Gipuzkoan. Iñaki Zabala alkatearekin solasaldi oparo izan dugu. Espainiako senaturako hautagai nagusia da Gipuzkoan, ANV-ren izenean. ANV baina legez kanpo utzi du Espainiako Auzitegi Nazionalak. Elkarrizketa luze bateko pasarteak jaso ditugu irudi hauetan. Dagoenari. Alde batetik enagarria ikustea Estatu Espainolaren makinaria subsitzaile hau oneraino iristea, ez? Matxakatzea ideak, eszenario politikotik kanpora utzi nahi izatea, aukera, herri honetan nahiko importantea, hori ez da erresa ulertzen. Baina herri honetan loituta gaude horrelako tara eta bueno, ez dakit txarragoetara, baina nolabaiteko azkenengo resistentzia delako, azkenengo ezkerreko, gaur egun ikusi bestik ez dago Espainian eta Espainiako estatuko beste nazionalidadetan eta nola desagertu den oposizio guztia, ez? Ez ere ezkerreko oposizioa. Kojonantea da, Espainian atera dutela bizitza politikotik dana, ez dira existitzen. Egin dute mediotatik da atera, seguro personak existitzen direla, eta gehienak edo sistemak ba, zatu ditu, zuntzitu ditu, edo isildu arazi ditu ez. Hori txarra da, eta ordu joan dira gainea azken bestigio eta edo herri honetan badago horrelako sistema honen kontrako indar potente bat eta orain dijoaz hori matxakatzea. Ber? Burue azaltzen duen guztiari zintetinatu egiten diote. Lehen izan detena, baina horrek rekorrido motxa dauka. Opzio bat, eta opzio bat horren sustraituta dagoena herri honetan eszenario politikotik atera nahi izatea, bueno, momentuz, ez persona konkretu batzuk aterako dituzte, baina opzio hori hor dago, eta hori ezin errotiken kenduko dute, nik uste, beraien kontra bihurtuko dela zetik, nik ikusten dut, jendearen gan, momentu honetan amorrua, ez, baina amorru hori gero kanalizatuko da ba, ekimenak aurrera ateratzeko eta jende gehiago aterako da. Hori ba, momentu honetan ikuste posizio gartzen ari direla kalkulu elektoral batzuk badaude, baina batez ere baita ere adoren urten dadozen elezioetanako. Ikusiko dugu ze gertatzen den elezio horretan, nik uste bai PSOE alde batetik estatuaren konfigurazioan hau daukala, grano hau daukala momentu honetan molestatzen diona, eta bestalde PNV-ek ere ba, nahi du norbaitek lan hori egitea eta lan horretan laguntzen ari da. Ba, atera nahi gaituztelako eta gero egin behar dan estatuaren estrukturazioa eta komunitate honen estrukturazioa ba, beraiek egitzeko alik eta oposizio bigunaren garakin edo oposiziorik gabe. Inun balima dago auto eratze eta auto generatzea ideak aktitudeak eta konsignak hori ezkerra bezalean da eta ekin edo etarik gabe. Egun, ojala egunen batea, ba, eta egongo ez balitz ere ezkerreko eta abertzale indarrak izan hori dakia motore importante. Hori, dudik ez dago, batez ere ikusita, beste partidutan dagoen desertu ideologikoa. Hori esatea, ba, ez dakit, nire kasua mitzat, ez dauka inungo ekimenik nik buru erabiltzen badakit nire kabuz eta esan gauza bat edo beste bat izan hori etaren etak beak
erabakiak eta esaten dituenak behar izan behar ditu. Guk, nik uste dut, gauza bat dira koinzidentzia dira, nora iritsi behar nahi degun, hor koinziditu egiten dugu, bai, nola iritsi behar degun, guk gure ibilbidea daukagu, guk hemen gaude, medio demokratikoak erabiltzen, eta guri gauzoi eleboratzea, da beraien ezintasuna zehatzea, ez, tapatu nahi izatea. Mm-hmm.